Herri honek bakean bizi nahi duela erabaki du. Bakean eta askatasunean. Eta behin erabaki hartuta ez dago geldituko gaituenik. Ez dago abian den herri baten erabakia atzera bota dezakeen ezer. Alperri jarriko dizkigute hesiak eta alperri oztopoak. Alperri saiatuko dira iraganeko mamuez atzera egin arazten. Aurrera urratsak emateko determinazioa duen herri bat baino indartsuagorik ez dago. Baina Estatu Espainiar eta Frantsesak ez dute ezer ulertu. Edo kontrakoa oso ongi ulertu dute guztia. Baina ez zaie bat ere gustatzen. Ez dute nahi herri honek bakean bizi desan. Erosoago zaie gatazka. Gera daitezela ba atzean, gu aurrera goaz. Askatasunaren aldarria hartzaionaren puntara eraman zuen Joseba Elosegik. Kaleetan eta erakundeetan bakearen alde lan egiteagatik kartzelaratu zuten Pablo Gorostiaga. Gure aurretik, herri honen askatasuna eta bakea lortzeko dena eman duten belaunaldiak gugan daude orain. Enbor beretik sortu garelako hemen gauden eta urteetan borrokatzen gabiltzan eta borrokan jarraituko dugun adaska gazteak. Ez dugulako nahi dugun guzti horri uko egin eta amesten dugun guztia lortu nahi dugulako. Handira jokatzeko garaiak dira, jokalari izatekoa eta ez ikusle. Sufritzen eta etxitzen nahi gaituztenen aurrean irribarrez. Askatasuna ukatu nahi digutenen aurrean erabakiz. Eta gatazka amaigabean nahi gaituztenen aurrean tinko. Bukatzeko desio bat edo amets bat. Belaunaldiz belaunazli bizi izan dugun eta bizi dugun gatazka etengabe hau, bizi dugun azken belaunaldia izan gaitezen. Gu guda baten erdian jaio ginen. Izan gaitezen erabaki propioak hartuz gatazka honei dagokion amaiera emango dion belaunaldia. Gaur, bakearen eta askatasunaren alde eman dugun urratsak atzera bueltarik ez dezala izan.